orokorrerako deia egina dago gaur Ipar Euskal Herrian, Frantzia osorako deia dena goizean goiz hasi dira Ipar Euskal Herrian protestan eta CGT, FO, FSU eta Solidaire sindikatuek eginiko deiari erantzunez, zaunka lagun elkartu dira Baionako Suprefetura aurrean, elkarretaratzea egiteko lansarien igoera aldarrikatzen dute langileek eta greba eskubidea defendatzen dute ere, Frantziako gobernuak errekizionamenduak egin ostean. Arratsaldeon guztioi, findegietako langileek hasitako protestei beste sektore askotako langileak batu zaizkie gaurkoan Ipar Euskal Herrian. Total Energies enpresaren petrolio iraztegietan hasi zen mugimendu soziala zuzen ere langileek 10% lansari handitzea eskatzen duten, inflazioak eragindako biziaren garestitzera egokitu eta horrez gain enpresak izandako irabazien parte bat langile joan behar zaiela aldarrikatu dute. Entzun dezagun jarraian Peio Dufauz CGT sindikatuko kidea. Totalek 10 miliar euro urtero irabazten du, eta diru hori banatzen du akziodunei gehien bat, ikerketan pixka bat, baina gero langileentzat ez dute dituzte dirusariak igoarazi nahi behar den bezala. Bestaldetik metaleko sektora izpide Nafarroan bezala ez daitunik Bizkaian mobilizazioekin diete sindikatuek guztiak ez doaz baina eskutik eta gaurkoan helaren txanda izan da. Bihar 14. negoziazio maila izango dute eta atarian helak deituta elkarretaratzea egin dute Tekuni enpresa aurrean beharginek negoziazioan eragitea izan dute helburu, izan ere Ortuellako fabrikaren arduraduna den Tamara Jague, patronaleko presidente bera da Mikel Etxebarria, ela sindikatuko industria arduraduna. Kunde enpresako zuzendari nagusia FBMko lehendakarixe da, eta dakigun moduan, FBM gaur egun blokeatzen da maila, ez dute ezer mai gainean jarri. Orduan, egun bat arinago maiko bilera eta ia astebete baino arinago grebak hasiko direnak, gure interpelazioa eta exigentzia trasladatzeko patronalari. Atzo goizean ordea Komisiones Obreras, LAB, UGT eta SK sindikatuetako 50 bat kidek errepidean moztu zuten Bizkaiko metalgintzako patronalaren egoitzaren aurrean aipatu moduan lan hitzarmen berrian negoziatzen ari dira eta patronalaren blokeoa salatu nahi zuten bihar goizean izango dute hurrengo bilera ekintzarekin sindikatuek irudikatu nahi izan zuten Bizkaian ez dela normaltasunik egongo lurraldeko lan hitzarmen zabalduena sinatu arte. Izan ere 52.000 langileri eragiten die Unai Orbegozo, Komisiones Obreras sindikatuko industriako kidea eta Iratxe Azkue, Labeko Industria Federazioko arduraduna urren ez urren. Beharrezkoa da borroka honetan jarraitzea hitzarmena berritzeko. Orduan, negoziazioa hasteko bai dela egia daduen atzerapozuak endo behar direla eta behintzat erosa ahalmena bermatzen duen proposamen bat ekartzea eta hortik aurrera ikusi beharko genuke ze adostasunetara heldu algaitezen. Luze jodu baina iritsi da Abra Arabako Errioxako upategien elkarteak bultzatutako Arabako mahastiak sor markak badu Eusko Jaurlaritzaren baimena merkaturatzen hasteko. Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialak gaur jaso du Gasteizko gobernuak eman zezakeen behin-behineko baimena ardoa zigilu berriaren pean merkaturatzeko bilketa bukatu da ordea Araban eta Errioxako jatorri izenetik aterata zigilu berrira aldatzeko prest daudenek datorren uztari itxaron beharko diote Ramiro González, Arabako aldun nagusia. Es un proyecto que respetamos, como respetamos cualquier proyecto empresarial que cumple con la legalidad vigente. La posición de la Diputación Foral de Álava es que lo mejor para Rioja Alavesa, lo que aúna más voluntades, lo que genera un mayor consenso en Rioja Alavesa, es la creación de una denominación de origen Rioja Alavesa bajo el paraguas Rioja. Urtetik urtera abiadura handiko trenaren lanak atzeratzen ari dira, gainera oraindik erabakitzek dago Euskal Y-koaren eta Iruñaren arteko lotura nondik egingo den Gasteiztik edo Ezkiotik. Momentuz, talde batetik edo bestetik egin, bi obrekin aurrerantz jarraitzen dute eta obra horiek egiteko gastatu den diru kopurua ez da nola nahikoa. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zatian dagoeneko 5.000 milioi euro gastatu baitituzte. Bada gurean Iñaki Petxarroman Berriako kazetariak heldu dio proiektuariaren uneko egoeraren inguruko analisia egiteko. Mendebaldeko
zatian Euskaliari dagokion zatia dago aurreratuen, hor esan genezake azpiegitura lana plataforma ia osatuta dagola, faltako litzake hor bereziki Bergarako lotunea, eta gero geratzen da bereziki tren geltokien afera eta hiriburuetako sarrerak egokitzea. Sailburuak berak aitortzen zuen, inaugurazioa 2028ra edo atzeratuko dela. Baina hori ere ikusi beharko da, ez? Nik uste hamarkada hau behintzat beharko dutela hori dena egiteko. Gai zaldatuta berriz, Jakes Esnal espetxetik atera da goiztu honetan, 32 urte preso egon ondoren Lan Emezango espetxetik atera da eta etxean jarraituko du zigorra betetzen. Joan zen astean, Jon Paparot espetxetik atera zen eta gaur goizean Jakes Esnal utzi dute libre. Baldintza zorrotzetan utzi dute libre, ordea etxerat presoen aldeko elkarteak zabaldu duenez, izan ere eskumuturreko elektrikoa eraman beharko du etxean zigorra betetzen jarraitzeko. Esnalek 71 urte ditu eta fiskaltzakaren aurka jokatu izan ez balu 2020ko maiatzetik behar zuen libre. Pozez emandu albistea etxeratek eta nabarmendu du batik bat herritarren ahaleginak eta temak lagundu dutela Paroten askatasuna erdiesten, izan ere azken urteotan Ipar Euskal Herrian mobilizazio ikusgarriak izan dira Parot eta Esnal kartzelatik atera zitzaten galde egiteko. Nabarmentzekoa da esate baterako bakegilek deiturik uztailaren 23an eginiko protesta. 2000 ekintzaile inguruk erdiz erdi blokeatu zuten Ipar Euskal Herria bide nagusiak trabatuz. Eta lerroburuekin bukatzeko kulturan 25 urte bete ditu Bilboko Guggenheim Museoak ekitaldi ugari antolatu dituzte ospakizunetarako, batzuk instituzionalak eta beste batzuk herritar guztientzakoak. Atzo egin zuten galan, besteak beste Iñigo Urkullusko Jaurlaritzako lehendakaria izan zen, azpimarratzeko museoak irekitasunaren, elkartasunaren eta tolerantziaren simbolo gisa betetzen duen zeregina inoiz baino beharrezkoagoa dela. Se erige hoy como símbolo de apertura, encuentro y tolerancia, más necesaria que nunca en el mundo que nos está tocando vivir. También nosotros hemos sufrido la intolerancia. Baste arteko lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkari Ipar Euskal Herrian eta Frantzian grebaguna dute gaur eta bizimoduaren garestitzaren aurka atera dira kalera. Erosalmena ez galtzea eta erretiro adina ez atzeratzea eskatu dute besteak beste. Findegitako langileek hasitako protestei beste sektore askotako langileak batu zaizkie gainera udane arbeo. Frantziako gobernuak findegietako mobilizazioan indarrez hartu dituen neurriekin haserrea piztu da. Eta hor dira aldarrikapen gisa, lansarien emendatzea eta jubilazioaren erreformari ezezkoa ematea. Ipar Euskal Herrian eta Frantzian gaur greba eguna dute, bizimoduaren garestitzaren aurka atera dira kalera. Inflazioaren ondorioz, eroste ahalmena ez galtzea eta erretiro adina ez atzeratzea eskatu dute besteak beste Macronen gobernuari greba orokor honekin. Findegietako langileek hasitako protestei beste sektore askotako langileak batu zaizkie. CGT sindikatuak eginiko deiari erantzunez, FO, FSU, Solidaries eta LAB sindikatuen babesarekin 100 lagun elkartu dira Baionako subprefetura aurrean, elkarretaratzea egiteko. Energiaren sektoreko langileak ikusi dira greban noski, baina baita autobusetakoak, trenbideko langileak, osasunekoak edo lanbide heziketako irakasleak esaterako. Mobilizazioa bultzatu duen CGT sindikatuaren esanetan, marra gorria ganditu du gobernuak, findegien grebarekin amaitzeko langileak lanera bultzatzera behartu dituelako. Hori ala greba eskubida kendu nahi dietela salatzeko deitu dituzte langileak gaur kalera, eta baita soldaten igoera orokorra eskatzeko ere. Totalek 10 miliar euro urtero irabazten du, eta diru hori banatzen du akziodunei gehien bat, ikerketan pixka bat, baina gero langileentzat ez dute dituzte dirusariak igoarazi nahi behar den bezala. Gobernutik diote alduten guztia egin dutela egiten ari direla gasolinaren krisia konpontzeko eta erregai litro bakoitzeko 30 zentimoko beherapena azaroaren erdialdera arte mantenduko dutela iragarri dute haserrea baretzeko asmoz. Sindikatuon iritziz ordea arazo zabalagoa da eta gaur da herritarren arazoa gobernuari benetan entzunarazteko eguna.
Datu baikorrak baina etorkizunari begirako kezkak honela laburbildu liteke Baionako merkataritza eta industria ganberak Ipar Euskal Herriko egoera ekonomikoaz eman duen argazki orokorra. Urriko barometroa aurkeztu zuen atzo Andre Garreta presidenteak uztailean jasotako datuak oinarri hartuta. Ipar Euskal Herriko 213 enpresak erantzun dute telefono bidezko inkesta horren arabera, enpresa buruen 74 baikor edo oso baikor dira bere negozioaren etorkizunari begira eta Garretak uste du hori ekonomia osasuntsu baten erakusgarri dela, baina datu kezkagarriago bat ere aurkeztu du sortzen ari diren enpresen kopurak berantz segitzen du, eta enpresen itxierak gorantz urte hasieratik 1770 enpresa berri sortu dira, garai bereko iaz sortu zen, baino 14 gutxiago itxierak berriz, 1093 dira, iaz baino 134 gehiago. COVID-19 pandemia garaian, Frantziako gobernuak emandako laguntza ekonomikoekin lotu du hori. Garretak egin batean, haren hitzetan ixtear ziren enpresa batzuei bizirik segitzeko modua eman baitzien. Euskal Herrira salto eskubide sozialen gutunak mobilizazioak iragarri ditu azaroaren 19-rako bizitzaren garestitzearen aurka 6 puntuko esakizun zerrenda bat egin dute Espainiako, Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroko gobernuentzat. Pobreziari stop, bizi balentza duinak eta prezioen kontrolaia leloa izango du dinamika berriak. Egoera jasanezina bilakatzen ari da. Inflazioak gora egin eta egiturazkoak ziren arazoak azkartzen ari diren honetan, langileon eta herri sektoreon diru sarrerak eta beharrezkoak ditugun zerbitzu publikoak murrizten ari dira. Eta Urkullu eta Txibiteren gobernuek ez dira erabiltzen ari indarrean dauden eskumenak herritarren bizi baldintzak ziurtatuko dituzten politikak egiteko. Finantza sektorea, oligopolio energetikoa, patronala eta oroar elite ekonomikoak dira gehiengoaren pobretza eragin eta egoera honekin etekinak pilatzen ari direnak. Lan eta bizitza duinak bermatu eta merkatuen esku hartzeko garaia da. Udazken honetan, herri honetan inorratzean ez gelditzeko borroka egiteko prest gaude, eta langile eta herritar orori deialdi hauekin bat egitera dei egiten diogu. Eta lan gatazketan lerrobetan aipatu bezala, Bizkaiko metalgintzako langileek elkarretaratzea egin dute Ortuellako Takuni enpresaren atarian, ELA sindikatuak deituta bihar izango da Bizkaiko metaleko lan hitzarmenaren 14. negoziazio bilera, eta Takuni enpresako arduraduna Tamara Jague patronaleko presidentea izan da, negoziazioan eragiteko egin dute protesta. Bertan izan da Aiara Durreta kazetaria. Bizkaiko metalgintzaren 14. negoziazio mailen atarian, ELAk deituta elkarretaratzea egin dute Takuni enpresaren atarian. Negoziazioan eragitea helburu protesta egin dute, izan ere Ortuellako fabrikaren arduraduna den Tamara Jague FMko presidentea da. FMek gaur egun blokeatzen da maila, ez dute ezer mai gainean jarri. Orduan, egun bat arinago maiko bilera eta ia astebete baino arinago grebak hasiko direnak, gure interpelazioa eta exigentzia trasladatzeko patronalari. Urriaren 19 berriro bilduko dira FEBEN patronala eta ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuak. Joan den astean, 9,5%ko soldata igoera proposatu arren, sindikatuen ustez proposamen horrek ez du bermatzen sektoreko langileen eros ahalmena. Horrela, ELAren hitzetan, FEBEMek ez du proposamen errealik mai gainean jarri. Gaur egun blokeatzen da maila, pasan astean jarri zituen edukiak gure ustetan oso urrun geratzen dira nahi dugunarengatik, bai soldata mailan eta bai beste eduki batzuei dagokionez, borrokazioa lanaldi murrizketa, hitzarmenaren aplikazioan ere ez dute ezer mai gainean jarri. 2021ko abenduan lan hitzarmena iraungi zen eta hori dela eta 2022an ez dute soldata igorarik izan. Bizkaiko metalean KPI igoerak egoten direla aurrek urteko KPI itxierarekin. Adibide bat emoteko, aurteneko urterako bakarrik tauletan patronalak 4,5 planteatu du. Iaz 6,5 izan zen. Enpresek gainera irabaziak dituztela ohartarazi dute, horregatik KPIaren araberako soldata igoera gutxienekoa da. Aurten ez dago soldata igoerarik, eta dakigu moduan enpresak irabaziak dituzte, izan dituzte, lankarga altua da, eta gu ezer barik gaude.
Metalaren sektoreko itunen negoziazioak ez dira Bizkaira mugatzen, Nafarroan 10 hilabete baino gehiago igaro dira, zen patronala eta LAB, ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak lanituna negoziatzen hasi zirenetik. Nafarroko metal sektorean 25.000 langilek dihardute. Bada gaurkoan, ELAko 100 ordezkari inguru protesta egin dute zen patronalaren egoitzaren atarian, eta bertan salatu dute patronalaren proposamenak ez duela sektoreko langileen eros ahalmena bermatzen. Eta metaleko sektoreko bueltakoak horrela bada beste gatazkarik herri honetan, Siemens Gamesaren arduradunak Jaurlaritzako lehendakari Iñigo Urkullurekin eta ekonomia garapeneko sailburu Arantxa Tapiarekin bildu dira gaur. Siemens Gamesako zuzendaritzak izan ere, 2009 langile kaleratu nahi ditu mundu mailan, hori bai, oraindik ez du argitu zenbat kaleratze egingo dituen Euskal Herrian. Hala ere, jakitera eman du Espainian 475 kaleratuko dituela. Bada enplegu maila osatu dute enpresak eta ELA, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek urriaren 25ean bilduko direlarik berriro. Edo nola ere, ELAk informazio eza salatu du doikuntza prozesuak non egingo diren argitzeke baitago batetik, eta gaur Alemaniako zuzendaritzak Jaurlaritzarekin izan duen bileraz ezer gutxi dakitelako bestetik. Puig Remirez, ELA sindikatuko industria federazioko arduraduna. Kontatzeko ze eman zuen bilera horrek, baina aurretik ezer ez logikoki. Imaginatzen dugu zer inguruan hitz egingo dugu, aurrekoan esan zuten zer zeintzuk ziren beregien intentzioak, ez Nafarroan esan zuten gauza bat, CAPV-en beste bat, baina ez guri ez digute esateko esango duten, ez. Bestaldetik esan dugu dagoeneko Arabako mahastiak jatorri izena baimendu du Eusko Jaurlaritzak. Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialak gaur jaso du Arabako Errioxako zenbait upategik bultzatu duten zeiuraren behin-behineko baimena. Datorren urtean merkaturatuko dela aurre ikusten da Nerea Garzia. Eusko Jaurlaritzak Arabako mahastiak sormarka berria baimendu du. Hau da, Araba Errioxako zenbait upategik bultzatu duten zigiluaren behin-behineko baimena indarrean sartu da. Gauzak horrela, hurrengo urteko uztak Arabako mahastiak sormarkarekin merkaturatzea espero dute. Ikusteko dago orain zer gertatuko den Errioxako kontseiluak eskatutako esklusibotasunarekin. EAEko aldizkari ofizialak gaur jaso du Arabako mahastiak zigiluaren behin-behineko baimena. Baimen honek estatuan merkaturatzeko ahalmena ematen die ardoak Arabako Errioxa sormarka barruan zabaldu nahi duten upategiei. Hala ere, hau ez da ibilbidearen amaiera, oraindik Europatik baimena ailegatu behar da. Foru Aldundiko diputatu nagusiak Ramiro Gonzálezek aurrera pauso honen balorazioa egin du Foru Gobernuaren ostean egindako prentsaurrekoan. Es un proyecto que respetamos, como respetamos cualquier proyecto empresarial que cumple con la legalidad vigente. La posición de la Diputación Foral de Álava es que lo mejor para Rioja Alavesa, lo que aúna más voluntades, lo que genera un mayor consenso en Rioja Alavesa, es la creación de una denominación de origen Rioja Alavesa bajo el paraguas Rioja. Gauzak horrela 2024ko uztak babestutako jatorri deitura izango du, baina hori egia bihurtu baino lehen estatutuak onartu behar dituzte. Horretarako berehala Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abre elkartea elkartuko dira eta onartuko dute sormarka berriaren araudia. Bestalde ikusteko dago zer gertatuko den Errioxako kontseiluak eskatutako upategien eta mahastien esklusibotasunarekin. Ez dakigu hori legala den, ze gaur egun kontseiluaren barnean kabaren zera beste marka bat dago, eta ez da normala, hori ez dakit guri iruditzen zaigu mendeku antzeko gauza bat zentzu gabekoa. Norberak bere upategiekin eta bere mahatzekin nahi duena edo alduena edo berak kudeatzeko modua aukeratu aldu. Abra, Arabako Errioxako upeltegien elkarteko upategi eta mahasti zain batzuk dira sormarka berrira aldatzeko prest daudenak, baina Bruselatik azken oniritzia iritzi arte ez da jakingo zehazki zenbatek emango duten azken pausoa Errioxako zigilua uzteko.
Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuei begira, alderdiak badabil zeuren nahiak gutxinaka plazaratzen. Gaur esaterako Euskal Herria Bilduko bozena Maialen Iriartek esan du, egun honetan bertan bidaliko diotela gutun bat Jaurlaritzako ekonomia sailburuari. Izan ere, Azpiazuk berak aurreratu du dagoeneko ezberdintasun sozialei aurre egitera bideratutako aurrekontuak prestatu dituztela. Gurean gaur ordea Iñigo Martinez Elkarrekin Podemosuko legebiltzarkideari galdetu diogu, ea zein asmo duten 2023ko Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuei dagokienez. Rekaudazioaren aldetikan, rekaudazio rekorra izango dugula, hori egia da. Eta rekaudazio rekor hori inbertsio sozialerako erabili behar da. Hezkuntza publikorako, osasun publikorako, diru sarrera bermatzeko, errenta indartzeko, enplegu publikoa sustatzeko, eta baita ere, krisi garai honetan, energiaren presioak ikusita nola dauden, eta elikagaien presioak ikusita nola dauden, jendea babesteko erabili behar dira. Ezin dugu onartu, Azpiazu sailburuak adibidez, lasaitasun eta egonkortasun aurrekontu batzuk izango balira bezala aurkeztu zuena atzo, ez? Behar duguna da, interbentzio publikoa jendea babesteko. Era berean, Nafarroako gobernuan 2023ko aurrekontu orokorren negoziaketatik jarraitzen dute, prebisioen arabera bihartik onartu behar da legearen aurre proiektua, baina negoziaketak oraindik ez dira itxi alderdi politiko batzuekin. Sandra Aurra, Iruñatik. Suposatzen da Nafarroako gobernuak bihar onartuko dituela aurrekontuen aurre proiektuak. Elma Saizek, Ogasun eta Ekonomia Kontseilariak adierazten duela aste bat bihar onartuko zela testu hau. Momentuz, PSNeko Altzorrezek adierazi du akordio globala dagoela, baina oraindik Podemos eta EH Bildurekin negoziaketak ez dira amaitu. Hala, egun baten buruan akordioa lortu beharko zuten, azaroaren 4ean entregatu nahi bai dute parlamentuan testua. Las cosas van bien, que hay reclamaciones evidentemente por parte de algunos grupos y que habrá que solventar, pero no tenemos ninguna duda de que acabarán siendo solventadas y por lo tanto los navarros y las navarras pueden estar tranquilos porque habrá unos nuevos presupuestos. Hemos hecho propuestas, estamos esperando contrapropuestas y mañana nos reuniremos para valorar si se aceptan o no. El voto no lo decidimos ni el parlamentario, ni siquiera la coordinadora, lo decide nuestro Consejo Ciudadano de Navarra, al que tendremos que rendir cuentas sobre esta negociación y después escucharle para decidir finalmente cuál es el voto en relación a los presupuestos. Aurrekontuen bueltakoekin bukatzeko berriz, Nafarroako gobernutik asko urrundu gabe, pobrezia energetikoari aurre egiteko gutxienez milioi bateko laguntza sortzeko eskatu du Euskal Herria Bilduk. Hain zuzen ere, Iruñeko udalean koalizioak proposatu du eraikinen birgaitzea, sustatzea, gasa biomasarekin ordezkatzea eta komunitate energetikoak sortzea beste eredu energetiko baterantz joateko. Alde batetik, eraikinak birgaitzea, energia eraginkortasuna eta aurkezpena bultzatzeko, gaza biomasarekin ordezkatzen joatea, hiriko beroguntza azpiegiturei segurtasun handiagoa, prezio hobea eta jasangarritasun handiagoa emateko, eta hirugarrena izango litzateke energia komunitateak sustatzea eraikin publikoetan zein pribatuetan autokonsumorako. Eta Nafarroatik mugitu gabe, gertu lelopean 17 talde igoko dira, abenduaren 17an Atortxu Roken eszenatokira. Duela 23 urte jaio zen elkartasun jaialdia, bi helburu eta konpromiso batekin. Helburuak euskal preso politiko eta haien senideek pairatzen zuten dispertsioa salatzea eta honek suposatzen zituen gastu ekonomikoak arintzea. Konpromisoa aldiz, errepresialatu politikoen gaia behin betiko konponduta egon arte lanean jarraitzea. Hau da denak
udaletxean eta aske egotea Sandra Urra Iruñatik. Atortxurroken 27. edizioa ospatuko da abenduaren 17an Atarrabian. Agurdoinuak eta elkartasuna tonaka beste urte batez, osotara 17 talde eta 9 estreinu izanen dira. Aurten esate baterako Sociedad Alkoholika, Merina Gris edo Mafalda taldeak egonen dira bertan. Berriro ere askatasun taupadak izango dira protagonista Euskal Herriko elkartasun jaialdirik handienean. Izanen oien maizter, laster, bazter baten geldituko dira eta zer. Pasaden igandean Nafarroa Oinez festa ospatu zen Tafaian hezkuntza euskalduna aldarrikapen nagusia izanik bada ez da hizkuntzarekin lotutako urriko ekitaldi bakarra izango. Sandra Urrak azalduko dugu jarraian, zertan arituko den Herribera asteburu honetan adi. Euskaraz ikasi eta bizitzeko aldarrikapena albiste da egun hontan. Igandean Nafarroa Oinezen jendetza elkartu zen ikastolen aldarrikapen egun berezi honetan, baina hitzordu gehiago ditugu aste honetan. Esate baterako gaur Larragan bertan D ereduan ikasteko aldarrikatu nahi dute manifestazio baten bitartez, eta horretaz gain asteburuan Herriberan ere hitzordu nagusiak izanen ditugu. Goizean Ablitasen Herrigoraren auzolan erraldoia izanen da eta arratsaldean hor dago ekimenaren manifestazioa. Badaude atxikimenduak sare sozialetan parte hartzeko eta baita ere Nafarroa osotik prestatuko dira autobusak bertara joateko. Euskara ereiten. Horregatik, mila esker Euskara babesten ari zareten guztioi. Bastearteko kontuak horrela iritsi da albistegiari agur esateko unea. Gaurkoan Iñigo Martínez Elkarrekin Podemoseko legebiltzarkideri eguerdian eginiko elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu. Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak hizpide, beraz honekin besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. 11ak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera 11 telebista edozein etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu 11 aplikazioa. Aukeratu 11. Instalatu eta gozatu edukiez nahieran. Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Iñigo Martínez Zatón, Elkarrekin Podemos Iuren legebiltzarkidea, eguerdion ongitorri. Kaixo egunon. Gizarte desberdintasunak areagotzen ari direla, hori izan da atzokoan arartekoak adierazi zuena eta testuinguru honetan aurrekontuak negoziatzen hasiko zarete aurki. Zenolako aurrekontuak beharko lituzke Euskal Autonomia Erkidegokak?
Eta baita ere atzo Azpiazu sailburuak adierazpen batzuk egin zituen eta gaur rementeriak ere bai, non esaten zuten rekaudazioaren aldetikan rekaudazio rekorra izango dugula, hori egia da. Eta rekaudazio rekor hori inbertsio sozialerako erabili behar da. Hezkuntza publikorako, osasun publikorako, diru sarrera bermatzeko, errenta indartzeko, enplegu publikoa sustatzeko, eta baita ere krisi garai honetan, energiaren presioak ikusita nola dauden, eta elikagaien presioak ikusita nola dauden, jendea babesteko erabili behar dira. Ezin dugu onartu, Azpiazu sailburuak adibidez, lasaitasun eta egonkortasun aurrekontu batzuk izango balira bezala aurkeztu zuena atzo, ez? Behar duguna da, interbentzio publikoa jendea babesteko. Aipatu duzu, ogasun sailburuak atzokoan esandakoak, besteak beste ere adierazi zuen zerga den harira, ez dela zergak jaisteko momentua, ez da igotzekoak ere, zer deritzozu? Jaiztekoa Euskadin zaila da gehiago jaiztea. Aurreko astean ezagutu genuen oso eskuindar den instituto baten txosten bat, non esaten zen estatu mailan, Madrid atzean, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa daudela, presio fiskalean edo justizia fiskalean, hobeto esan da, gure terminoetan barkatu esan da. Eta gaur, datu batzuk birepasatzen, adibidez, sozietate zergan, Europa mailan presio fiskala euneko 2,4 ingurukoa da, eta hemen euneko 1,5koa. Aldea handia da, ELA sindikatuak egin zuen txosten batean adibidez, beraiek esaten zuten 4.000 milioi euroko errekaudazio gehigarria lortu algenuela zerga hori igotzen, eta azkenean sozietate zerga moskinak sorpetzen ditu, ez bakarrik enpresa baten jarduna, eta orduan ikusten dugunela margena badago justizia fiskala gehiago lortzeko, Euskadin oso atzeratua gaude zentzurretan, eta justizia fiskal horrekin politika publikoak eta inbertsio soziala ordandu daiteke, bestela ezin da ordandu. Zerkera gozten du politika fiskal progresibo hori ez egiteak Madrilen egin duten bezala ze aberatzen gaineko zerga horrekin? EAJ-PNV betidanik beto bat jarrita dauka eskerra guztiari, guri partikularki, baina eskerra guztiari fiskalitateari buruz hitz egiteko. Hori daramagu dezaten bizitzazoan. Eta hori ikusi behar dugu nola 2017an PNVek, Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak sinatu zuten orain indarrean dagoen reforma fiskala. Beraiek esaten dute, itxaron behar dugu azterlan bat egitera, baina hori esaten zuten duela 3 urte, esan zuten duela 2 urte, aurrenko urtean, eta orain esaten dute. Hori ez da inoiz helduko, beraiei zaielako interesatzen. Eta jendeari interesatzen zaiola da justizia fiskala berriro mahai gainean jartzea. Eta orain aurrekontuen eztabaida honetan berriro noski jarriko dugu mahai gainean zergak dirudunei igotzeko margena dagoelako. Eta ez bakarrik, atzo aurreko astean iragarri zen deflaktazio berri hori iragartzeko. Deflaktazio hori ez da progresiboa, dirudunei mesede egiten die, eta horrek esaten du aukerak daudela beste gauzatzuk egiteko, baina beraiek momentu honetan bakarrik nahi dute zerga politika horretan eskuinarekin adostea, eta berriro esaten dugu mai gaineratuko dugula reforma fiskalaren beharra. Erabiltzen duten argudioa delako ez dela momentua zergak igotzekoa, testu inguru ekonomikoa eta soziala ikusita zer deritzozue? Baina zergak igotzea nori? Momentu honetan euskal langileria, euskal enpresariek baino diru askoz gehiago termino relatiboetan, baina baita ere absolutoetan ordaintzen dute. Lehen, duela 10 urte, adibidez, langilek ordaintzen zutena eta enpresek ordaintzen zutena ia parra zen. Momentu honetan, langileek ordaintzen dute ia zergen euneko erdia. Eta enpresek bakarrik euneko 24. Orduan hor margena dago. Aldaketa handia eman da, neoliberalismoaren garai honetan, 2008tik aurrera, eta momentua da langileria fiskalitate progresibo bat izateko, seguk esaten duguna da, zergak
ez direla igo behar, baizik eta egon behar dena da justizia fiskala. Gehiago daukatanak, gehiago ordaintzea, bakarrik hori. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritzarekin batera akordio batera iritsi zareten, diru-sarrerak bermatzeko errentaren gainean, besteak beste, ura jasotzeko 23 urtetik 18 urtera jaitsi duzue baldintza hori, zenbatekoa 803 eurora igo duzu eta baldintzak ere malgutu dituzue. Nori eragingo dio mesede batez ere aldaketa guzti honek? Bueno, era zaurgarri batean dauden pertsonei, batez ere gazteei, batez ere pentsioak kobratzen duten eta gehienak diren emakume hoiei eta lan oso prekarioak daukaten langilei. Azken finean akordio hau egiten duena da, 23-tik, zuk esan duzun moduan, 23-tik 18 urtetara jaistea era orokorrean eta baita ere, bete behar diren baldintzak errestea, diru sarrera armatzeko errenta hori lortzeko, eta baita ere egoera zaurgarrietan dauden kolektibo askori, adibidez, enpadramenduaren baldintza hori kentzea, adibidez, biolentza matxista pairatu duten emakumei, eta beste egoera oso larri edo zaurgarri batean dauden kolektibo askoei. Eta, pentsatzen dugu akordioa ona dela, eta espero dugu orain gehiago zabaltzea, eta beti esaten dugun moduan, diru sarrera bermatzeko errenta euskal gizartearen lorpen bat da, ekimen hiritar legegi baten bidez aprobatu zena, eta guztien artean defendatu behar dugu, ze eraso asko jaso ditu azken urte hauetan, alde batetik gestio txar batekin, beste alde batetik PP eta PSOEk sinatu zuten erreforma horren partez, eta baita ere, kaleetan PPek, Vox eta beste elkarte batzuk askotan martxan jarri duten diru sarrera bermatzeko errenta horren kontrako kanpainen partetik. Orduan defendatu behar dugu, hobetu behar dugu, eta guztien artean sindikatuen parte hartzearekin, atzo manifestazioa burutu zuten elkarte askorekin, beste alderdiekin bermatu behar dugu, ze azkenean justizia edo babes sozialerako erreminta ezinbestekoa da. Prozesua ez da akorde honekin amaitzen beraz? Ez, oraindik zuzenketak eta ponentzia eratuko da, legearen ponentzia eratuko da, beste zuzenketa batzuk mahai gainean daude, era orokorrean esan dezakegu PPek ekuazio horretatik atera dela, baina beste alderdi batzuk daude oraindik adostasun hori zabaltzeko, eta nik uste dut ona izango zela, ze hemen jende askoren etorkizuna jokoan dago, eta nik uste dut merezi duela esaten den moduan eskuak zikintzea. Testuinguru ekonomiko honetan soldatak ez dira azten ari inflazioa bezain beste, patronalak zein puntuetaraino blokeatzen du egoera hau? Patronala era struktural batean blokeatzen du, bai hemen eta bai estatu osoan, Confebask eta COE zentzu horretan daude oso lerrokatuta, eta atzo bertan berriro Yolanda Díaz presidente ordeak mahai gaineratu zuen patronalaren blokeo hori. Atzo ikusi genuen nola sindikatu guztiak edo gehienak Bizkaiko metalgintzako konbenioa edo hitzarmena negoziatzen ari duten sindikatu guztiak berriro mahai gaineratzen zutela metalaren patronalak blokeatzen zuela akordioa, eta nik uste dut hemen Eusko Jaurlaritzak isilik dagoela, eta hitz egiten duenean, beti hitz egiten du moderazioari buruz, eta moderazioari buruz hitz egiten duenean, hitz egiten du sindikatuek bere aldarrikapenak moderatu behar dituztela. Eta momentu honetan sindikatuek bakarrik justizia aldarrikatzen ari dute, KPI igotze tasa soldatetan refleju bat eukitzea, eta momentu honetan Confebask hemen blokeatzen ari ditu hitzarmen gehienak. Ikusi genuen nola uda horretik Arabako metalgintzako hitzarmena posiblea izan zen, eta espero dugu sindikatuen presioagatik eta presioaren gatik, eta baita ere Eusko Jaurlaritzak norabide aldaketagatik egiten badu, ze momentu honetan esaten dudan bezala isilik dago konflikto edo gatazka hauetan, egoera aldatzea, behar dugu soldatek igotzea, ezin dute balio gehiago galdu.
Ukrainako gerrari egosten zaio askotan bizi dugun testu inguru ekonomikoa, inflazioaren gorakada hori, eta bien bitartean Madrilgo aurrekontu orokorretan defentsarako gastua nabarmen igo da, ehuneko 25 kritikatu duzuena gainera eskutuan mantendu izan duela Sánchezek. Bideo diplomatikoa hilda dagoela esango zenuke? Zaila da, eta zer azkenean politika eta diplomazia beti zaila izan dira, eta batez ere testu inguru batean, Europa mailan non ikusten dugu diskurtso bakarra dagoela, egia da, eta aldez aurretik gauzak argi usteko Rusiak inbaditu zuela Ukrainiak, eta horrek nazioarteko zuzenbidearen urraketa oso nagusia dela, ondo, giza eskubideen urraketak ematen adirira, bai, Rusiaren armadaren partetik, baina baita ere salatu behar dugu Ukrainiaren gobernuaren jarrera, 12 alderdi legalizatu ditu eta baita ere giza eskubideen urraketak egiten ari ditu, gerra guztietan bezala, baina horrek ez dio garrantzia kentzen, eta behar duguna momentu honetan da diplomaziaren bidea hitz egitea. Hau gerrak ez dira irabazten, beti galtzen dira, orduan eskatu behar dena da, gero eta hildako gutxiago sortzen duen egoera bat. Eta horrek bakarrik, edo irtenbide bakarra da negoziaketa, bake akordio bat sinatu behar da Ukraina eta Rusiaren artean, eta baita ere beste Europar Batasunaren parte hartzearekin, eta horrelako proposamenak mahai gainatzeagatik leporatzen digute edo diete beste pertsona batzuei alde batekoa zarela, eta ez, hau da bakearen aldekoa izatea, eta azkenean Rusiak arma nuklearrak ditu adibidez, eta baita ere OTAN asteburu honetan egon da joku edo aktibitate batzuk egiten arma nuklearrekin ere bai, eta nik uste dut merezi duela esfortzuak zentratzea diplomazia horretan bai. Eta horrez gain, Europara begira eta gure ekonomietara begira, gerra luzatze horrek zenolako testu ingurua ekartzen du gurera? Bueno, ikusten ari gara nola, baina ere bai horretan gustatzen zait azaltzea daukagun krizia gerrak areagotu duela. Baina krisia bazetorrela, bazegoela, aldaketa klimatikoaren krisia eta baita ere material faltaren krisia eta presioen gorakada, gauza guzti horiek gerrak areagotu ditu, baina bazeuden. Orduan, dena den, bai giza eskubideen aldetikan eta baita ere ekonomiaren eta ongizateren aldetikan gerra gelditzea da ezinbestekoa. Ez dauka inolako zentzurik aurrekontuak igotzean defentsan, Europa mailan armetan gastatzea elikagaietan edo energian gastatu beharko genukena, eta orduan zentzu handiko proposamena pentsatzen dugu dela gerra gelditzea, bai Ukraina herritarren mesedetarako eta baita ere Europar osoko herritarren mesedetarako bai. Ez dira gutxi aurretik politikoki dauden erronkak energiaren alorrean esaterako hartu beharko liratekeen neurriak esaterako. Iñigo Urkullu lehendakariak kurtso politikoaren hasiera herri itunak nabarmendu zituen. Horiekin bat egiteko zer da beharrezko Elkarrekin Podemosen ustez? Esan genuena, edukiak. Herri akordioak eta auzolana esaten dutena beraiek, beti auzolana beraien Espainetan, baina gero gauzak martxan jartzeko edukiak normalean faltatzen dira. Egia da, oraintxe bertan, ez dakit herrituna bat den edo ez, baina akordio importante bat da, diru sarrera hormatzeko errentarena. Ados, hor edukiei buruz hitz egin dugu, gorakada batzuk lortu dira. Guk 6 legebiltzarkide baino gehiago izango bagenitu, segura eski lorpen gehiago lortuko genitu eske, baina lortu duguna, eta herritun bat da edo akordion bat da. Eta gainontzeko akordiotarako berdina behar da. Edukiak eta guretzako oso garrantzitsua diren bi irizpide, jendea babestea eta sektore publikoa, guztiontzat lan egiten duen sektore publiko horrek, hezkuntza, osasuna, kulturan, hainbat lekutan, egoitzetan adibidez, hori indartzea. Bi zentzu horietan, lehendakariak badaki gurekin kontatu aldugula, baina normalean kontrako norabidean doaz.
Esaterako hizkuntza itunean bai, lortu zela akordio zabal bat, lehen momentu horretan bertan, itunaren zutabeak eratzi zirenean, baina dagoeneko kritika ugari egin diozue batez ere zirriborroari, legearen zirriborroaren testu hori, eta kritika horietako bat da kuoten behin betiko amaitzeko eskaera hori, nahiz eta duela urteak debekatuta egon, oraindik ere kobratzen delako. Horixe ez dago itunean? Ez, itunean bai, aurre proiektuan eta orain arte argitaratu diren arau eta dekretu edo dekretu proiektuetan ez. Duela 40 urte debekatuta daude kuota kobratzea EAEn eta estatu osoan, eta ikusten dugu nola itunpeko eskola esan guruke guztiak, edo 89% kobratzen dute kuota hauek. Eta kuota batzuk, 20 eurokoak dira, eta bueno, gure auzoetako eskola, itunpeko eskoletan kobratzen dira, baina ere daukagu sasi elitezko eskola batzuk non 180, 200 euro kobratzen dira, eta horretaz gain diru publikoa jasotzen dute. Hori, nik uste dut jende guztiari edo jende gehienari txartu iruditzen zaiola, elitezko edo sasi elitezko hezkuntza bat diru publikoarekin ordaintzea, eta horren kontra eta eskola publikoaren alde sinatu genuen akordio hori, eta lehen esan duan bezala berriro eskuak bustitzen, eta seguretzat oso erosoa izango zen bakarrik gure eskina batean gelditzea eskola publikoa aldarrikatzen, eta punto, baina nola badakigu transformazio bat eman behar den gure helburua lortzeko, euskal eskola publiko hegemoniko bat lortzeko, sinatu genuen akordio hori 43 neurri konkretu horiekin. Baina, hortik sinatu eta gero, arau guztiak, 6 urteko itunak sinatzeko garaian atera den dekretua, araua barkatu ez da dekretua, edo planifikazio dekretua, horretzen ditu akordio horren printzipio nagusiak. Beraz, ez gaude ados, ikusiko dugu orain aurre proiektuaren bilakaera, baina momentuz ez gaude bat ere posik Eusko Jaurlaritzaren jarrerarekin, eta azaroak 5ean eskola publikoaren aldeko eragilek manifestazio bat planteatu dute, eta babestuko dugu zeren eskola publikoa momentu honetan, eta gainera garai hauetan defendatu behar dugu justizia sozialaren erraminta potenteena bezala. Behin baino gehiagotan ez, aipatu duzu hori, itunean bildutakoa ez dela betetzen ari momentuz, kolokan egon daiteke zuen babesa? Gure babesa legearekiko, berriro dinot, edukietan oinarrituko da. Eta eskola publikoa babesten eta edatzeko prozesu bat neurri konkretuekin segregazioaren kontrako neurriak baldin ez badaude barkatu. Eta baita ere, elitezko edo sasi elitezko eskola itundu honen kontrako neurriak ez badira hartzen, eta orain daukagun egoera dikotomiko hau ikusten badugu luzera doala, guk ez dugu ahaztuko legea. Hori argi eta garbi badakite gobernuan, bakigu ez zaiela gustatzen, baina gure jarrera irmoa da Euskal Eskola Publikoaren defentsan. Zer iruditzen zaizu Euskal Herria Bildu bezalako alderdi batek horrelako hezkuntza legearen alde egiteak? Bueno, EH Bilduk ituna sinatuzun guk bezala, EH Bildurekin hainbat gauza aman komunak ditugu, baina hezkuntza eredua ez da bat, beraiek beste Euskal Hezkuntza Sistema propioa deitzen diogu, gure proposamena Euskal Hezkuntza Publikoaren sistema deitzen diogu, eta hor aldeak nabarmenak dira, beraiek ikastolak sartzen dute hezkuntza publiko zerbitzu horretan, eta guk ez daukagu, eta beti izaten dugu, guk ez daukagu ezer inorren kontra, baina bai eskola publikoaren eta euskal ez publikoaren defentsa guztia egiten dugu, eta hor aldeak ditugu, eta kontrasanak guk gureak ditugu beste arlo batzuetan, eta gestionatzen ditugu, eta EH Bilduk erabaki behar du, zergatik beste zerbitzu publiko batzuetan demagun osakidetzan nidez, beraiek baldarrikatzen dute kudeaketa publiko osoa eta hezkuntzan ez. Hori beraiek erantzun behar duten galdera bat da. Kontra esan ikusten duzu orduan?
Bueno, kontrasana edo beraien printzipioen defentsa bat, baina gurekin ez dute bat egiten, edo guk ez dugu bat egiten haiekin puntu honetan ez. Itunez eta akordioez ari garela, datu bat EITB atzokoan jakinarazi zuena ez, legealdi honetan zehar EAJak eta PSek legeen 70% baino gehiago oposizioko taldeen babesarekin onartu dituztela ez. Zein irakurketa egiten duzu honen inguruan? Bueno, oposizioaren erantzukizuna eta baita ere legegintza honetan, aurreko legegintzan 8 lege aprobatu ziren, bakarrik. Legegintza honetan ja aprobatu dira 21. Eta aprobatuko dira, edo behintzat josatuko dira, ia 50. Orduan, normala da, arlo batzuetan ere bai, alderdi ezberdinen artean, ados jartzea, eta nik hori arazorik gabe, eta baita ere, daude arau oso tekniko eta administrazioari buruzko gauza asko jorratzen dituzten lege teknikoak ere aprobatu dira multxo horretan, eta baita ere, berriro dinot, oposizioaren erantzukizuna, eta puntu batzuetan, adibidez, diru sarrera bermatzeko errentaren erreforman, ere, borondate bat egon da gobernuaren partetik negoziatzeko, baina ere bai, eta atzo EITB taldeak argitatu zuenean, ere erantzun genuen oposizioak, bai H. Bilduk, bai Elkarrekin Podemos Izquierda Unida, eta bai hiritarrek aurkeztu zuten herri ekimen legegi horretan, diru sarrera bermatzeko errentari buruzko lege proposamen hori, gobernuak, hobeto esan da, PNVek eta PSOEk kontra bozkatu zuten. Hau da, guk daukagu borondatea gobernuak aurkezten dituen legeak jorratzeko, negoziatzeko, eztabaidatzeko, batzuk alde, beste batzuk kontra eta beste batzuetan abstentzioa, baina Eusko Jaurlaritzak 199 batean kontra bozkatu du oposizioak aurkeztu ditugun lege proposamenetan. Adibidez, gure kasuan jokua arautzeko lege horretan, eta baita ere enpresa energia publiko bat sortzeko proposamena. Orduan, aldarrikatu behar dugu ere bai, beraiek etxeko lanak dituztela oposizioarekiko zentzu horretan. Aipatutako proposamenen artean esaterako Elkarrekin Podemosek egindako bat da alokairuen prezioa mugatzeko proposamen hori. Eusko Jaurlaritzak badu eskumenik hori legeztatzeko? Gauzak egin daitezke, adibidez, estatuan aprobatu behar den lege hori heltzen den bitartean, lan guztia horreratu, eta hori aldarrikatu dugu hainbait aldiz, heltzen bada aurten edo horrengo urtean, gero Eusko Jaurlaritzak beharko du beste urte bat lanak egiteko, zona extensionaz deitzen direnak neurtzeko, tasatzeko, eta non interbenditzen den, esku hartzen den erabakitzeko, eta guk aldarrikatzen dugu hori aldez aurretik egitea. Eta baita ere, hemen daukagu etxebizitza lege nahiko potente bat, adibidez, non etxebizitza eskubide subjektiboa daukagun, baina duela urteak ez dela aprobatzen lege hori garatu behar duen dekretu nagusi bat etxebizitza eskubide subjektiboarena adibidez. Eta hori egin dezake. Eta ez du egiten. Zer gaitik? Bueno, alderdi sozialistak edo ez dakit alderdi sozialista den edo Arriola sailburuaren jarrera ez dakit patxadas hartzen du, ez dute ikusten behin eta berriro mahaigainean dugu guk eta adibidez stop kaleratzeak plataformak edo beste talde batzuk, eta behiek lasai daude betiko gauzak egiten, eta etxebizitza politika publiko handia daukagu Euskadin, baina ez da nahikoa, eta etxebizitza berriro dinot, etxebizitza legea garatzeke daukagu Euskadin, eta ez dute egiten, beraiek ez dakit ja oso eroso daudelako boterean, edo gobernuan, edo ez dakit zergatik, baina ez dute egiten. Baina, errealitateari kontrastea egiten, kalean dagoen arazo nagusienetariko bat etxebizitzarena da, eta batez ere gazteentzako. Gaztelagun programa dago, baina ez da heltzen jende guztiarentzako, eta baita ere ikusten dugu nola, batez ere Bilbo, Donosti, Gasteizen eta herri handienetan alokairuak gero eta gehiago igotzen direla. Eta egia da, estatuko gobernuak 2% igoerak bakarrik albidetzen dituela, zadebekatuta daudela hortik gorako igoerak, baina jatorrizko egoera oso presio altukoa da. Donostikoa
1000 eta piku, Bilbon 1000 inguru, Gasteizen 800 inguru, eta hori momentu honetan gazteek ezin dute ordaindu, eta gaztetatik kanpo gizartearen zati oso handi bat, orduan, neurri gehiago behar dira, baina ez dituzte martxan jartzen. Eusko Jaurlaritzan, Eusko Legebiltzarrean, hobeto esan da, Elkarrekin Podemosek proposatutako beste kontu bat da ere, arma nuklearrak debekatzeko ituna sinatzea, ez da aurrera atera, PSE eta EAJaren aurkako botoekin, Vox eta PPrekin batera, zein azalpena aurkitzen diozue? Ez dugu oso ondo ulertzen, egia ez dugu, 2017an horrelako ekimen bat babestu zuten, eta batez ere, momentu honetan, lehen hitz egiten genuen bezala, gerra kontestu batean gaude, berriro diogu, Rusia potentzia nuklear bat dela, OTAnek ere bai, eta atzo Boaventura dos Santosen hitzaldi batean egon nintzen EHUn, Sarrikon, eta berak esaten zuen oso argi, testu inguru arma nuklearrak erabiltzen den testu inguru batean, ez daude irabazlerik. Guztio galduko dugu, eta oso egora larria batean gaude, eta egia da, Eusko Legebiltzarrak ez du Ukrainako gerra geldituko, baina bai, diplomaziaren aldeko esfortzu horien parte bat izan daitekela, eta ez dugu ulertzen nola PNV, PSek, PP eta Voxekin batera horren kontra egin zuten. Diplomaziaren momentu honetan, edo diplomaziaren beharrearen momentu honetan, beraiek gerraren edo diskurso gerreristaren horren aldekoak agertu ziren, eta ez dugu, benetan, ez dugula ulertzen nola, diskurtso hori mantendu alduten. Boto intentzioari begira, Eusko Jaurlaritzak duelagun batzuk argitaratu du soziometroa, eta haren arabera, hiru hiriburuetan benazko joera izango luke Elkarrekin Podemosek, zein hausnarketa egiten duzue? Soziometroa, egia esateko, azkenengo urteotan nahiko egonkorra izan da, 8% eta 11% artean kokatzen gaitu, inkesta bat da, eta horrela irakurtzen dugu, baina gure esfortzu guztiak noski egingo ditugu, inkesta horiek gainditzeko, adibidez Bilbon, justo datuak eta inkesta pizkat aztertzen, eta, justo nire lankida den Xabi Jimenez Bilboko zinegotziak polito badenez hor egon zen ikusten, 3 zinegotzetarako oso boska gutxi faltatzen dira, eta hori da erronka, ze gainera horrek ahalbidetuko du EAJak inkesta horren arabera gehiengo absolutua ez izatea, eta nik uste dut komeni zaigula guztioi, beraien nik uste dut ere bai, gehiengo absolutuetatik urruntzea. Orduan, lana geratzen da, guk lanean jarraituko dugu gure gaur daukagun koalizioarekin, eta saietuko gara ere bai, beste alderdi batzuekin, koalizio hori astea, eta baita ere, zenbait herrietan talde independiente batzuekin lan egiten ari gara, hautagaitza potenteagoak aurkezteko, eta ikusiko dugu nola, gero ere bai, gure boskak beharrezkoak baldin badira gehiengo alternatiboak martxan jartzeko, hor egongo dira, eta horretarako nik uste ezinbestekoak garela alderdi sozialistaren PNV-rekiko daukan dependentzia hori ganditzeko, eta baita ere, EH Bilduk hainbat lekuetan edo hainbat aldietan daukan zalantza horiek gainditzeko. Gure papera ezinbestekoa da. Orduan ez dizuek kezkarik piztu inkestak? Kezka beti, noski. Azkenean inkesta momentu konkretu baten isla dira, eta noski guri gustatuko litzaiguke beste inkesta batzuk mai gainean ukitza, baina guk lan egiten jarraituko dugu gure ideiak mai gaineratzen, kaleetan eta instituzioetan, eta saietuko gara inkesta horiek gainditzen. Azken galdera bat, urte hurren batei lotuta, gaurkoan izan ere 25 urte betetzen dituelako Guggenheim Museoak, zer uste duzu ekarri diola Bilbori eta Euskadiri? Nik uste dut era kolokial batean kriston aldaketa izan dela Bilborako eta Euskadirako, Guggenheim Museoa, eta baita ere berarekin etorri den transformazio guztia. Eta baita ere, transformazio hori kulturan, basea izan duela kulturan, egia da, gero, arazo bat daukagula ez Guggenheimekin, baizik eta turismoarekiko daukagun gero eta gehiagozko dependentzia horretan, eta baita ere, ze motatako ekonomia eta lan
lanbide motak ekartzen duen. Orduan, nik uste dut gauza bat dela turismoaren eta kulturaren aldetikan Guggenheim oso ona izan dela, eta Bilborako ere bai, eta beste aldetikan, aztertu behar dugula horrek edo turismo dependentzia horrek ekartzen ari ditun ondoriotan, eta baita ere Guggenheim buruz hitz egiten aldarrikatu behar dugu 25 urte pasata, bai garbitzaileen eta bai Guggenheim langileen lan baldintzak hobetu behar direla, eta ezin dugu onartu Bilboko Udalak, Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiak beti esaten duten aitzakia, fundazio pribatu bat dela, bai, baina justo Bilboko Udala, Eusko Jaurlaritza eta Foru Aldundiaren parte hartzarekin